Ezagutzen duzue Bergain eta Enez Rosaliaren abestiaz ari, Berlingo diskoteka famatuaz baizik. Mundu guztiak daki Bergain diskotekara sartzen saiatzen den orok ez duela sartzea lortzen. Badirudi diskoteka batera joan ordez lan elkarrizketa batera zoazela. Sartzen saiatzen bazara zer galdera egin ditzaketen jakin nahi, primeran. Seguruenik zenbat pertsona zareten galdetuko dizuete. Talde handia bazarete red flag, hobe bizpahiru pertsonako taldea. Nondik zatozte, galdera hau ere oso ohikoa da. Musikagatik edo turismoagatik zoazen jakin nahiko dute. Aurrez, bertan egon zareten ere galdetuko dizuete. Ez esan gezurrik, praktika dute, gezurretan ari zaren edo ez jakingo dute. Zertara zatozte, galdera hau eginez gero bi erantzun daude. Zuzena musika entzutera, okerra argazkiak ateratzera. Ziurrenik egun hortan ze DJ-ek joko duen galdetuko dizuete. Ez da beharrezkoa aditua izatea, baina benetako interesa erakutsi beharko duzue. Dresscode-ari dagokionez, arropa beltza eta iluna, underground, techno eta estilo alternatiboa bai. Takoirik, brilli-brillirik eta look nabarmenik ez. Bergainek ez du look perfekturik bilatzen ez da posture horik ere. Espazioa, musika eta askatasuna ulertzen duen jendea bilatzen du, beraz, zorte on.